etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Ongi etorri Gamerauntzian, laugarren denboraldiko 7. atalera, danera 75. atala dau, eta astero Gamerauntziaren Twitch kanalian, astelenetan, bosterdietan batuko ga zuzenean grabatzeko. Horren ostean, naiz irratian igandero entzun zeikie programa 8:00 aurrera, eta baitza ostegunetan 8:00 bergerako txapa irratixan. Bukatzeko, zela ez, ohikoa plataformetan aurkituko gaituzue, bai YouTube, Spotify, ebooks eta bestetan. Gamerauntzia komunitatearen berri izateko eta bertan parte hartzeko, daukuzue gamerauntzia.eus webgunea, eduki asko dauka, eta baita gogoratu zuek zeuen edukia batzeko aukera daukazuela, eta Gamerauntzia izeneko kanala Telegramen bilatu eskero, bertan gare baita elkarrizketak izateko prest. Neu Damian Madina baitia naiz, eta nerekin dare Aritz Odriozola eta Landeron Zueta, haupa pikote, ze moduz? Haupa, arratsaldeon. Ja, isekabon, baina arratsaldeon bai. Ja. Zea honekin, eguraldi honekin, ja. Eguna labuertzen hasi die, bai, nila ibiltzeko giroa badator, gero eta gehiago. Hori da. Nia persine bajatuteko, lehengo biderrez denboraldi honetan, ez da besterik. Izendetan garatzen zain. Oso ondo. Bueno, ez dakit, gaure potente aldator eguna. Zeuste duzue. Bueno. Ni izango nuke baietz. Bai, ez, pare bat dola gauza potolo. Interesgarria, nik uste kanpoan itxi dugu zena bebai, egiz izan, astion apuro berandutxo gabizela esan bierda bebai, ez? Astelenien grabe berrien ostegunian. Eta gauzan nahiko txurten dire, baten batzuk denpori baiko nahi patzeko, bestu laurengorako txiko dugu, baina bai, ja ritmo hartzen gabiz, ez? Gabonetako kanpainarako edo, ez dakitz, azken finen. Hori da, ala eta be, ez diena komentatzen astelenetik onako gauzak ez baditugu komentatzen, edo ezin baditugu komentago azkenean, datorren astelenean egingo dugu, ez? Azkenean programa bere onera itzuliko da eguna, eta hola jarretuko dugu. Hori da. Así que, Aritz, nahi dozunean, kareta. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Xboxekoak euren partner preview orkezpena indabe lehenengoz. Zuzeneko motza izen da, 21 minutsukoa. Eta oingoan, gehien bat, 3. eta indie garatzaileen bideojoko interesgarrizek biltzeko aprobetxe dabe, ez? Halako formatu barrize hartu gure izen dabe, ez? Partner preview honekaz. Nik gure gotek izan. Zea gogoratzen du PlayStationan egiten duna. Nola da, PlayStation? Hori da, State of Play. State of Playan, iguala. Niretzat. Bai, batzuan luzetutzen dire State of Play-zetan, Ja, hori da. Gula otalako benetan lagurrek izeti, Ze azken finen, zetako balize dutxu betxi 40 minutsuko orkezpen bat, gero rellenoa, bete garrezango gazten erakusten azken finen. Hau igual, olakoa izin da zentsu baten, 21 minutsu irandoz, baina trailerdanak ez izen benetan potentiek. Baina bat bai egon da, izar nagusi izen dana, guztion ez usterako, Konamikoan Metal Gear Delta Snake Eater. Erakutsi da belako lehen jokagartasunez, oin aste batzuk ikusi gendu aurkezpena, PlayStationen zuzeneko baten. Baingo baten, ez da jokagartasune, edo hobeto esan da, garapen motorari lehen begiradi emondutxagu. Ze, Fox Engine mitikoa, Konamikoak, hobeto esan da, Kojiman taldiek, asmatu ban Fox Engine alboratu ingo dabe. Eta ingoan, Unreal Engine bostera, ezagunera paseko dira japoniarrak. Eta, batalderan ikusi zenke oso itxurona dago, 70 markadara buelteko gara barriro, sobitar batasunien kokatutako oianak, zingirak, mendizek, kobasuloak, eta zelan base militarrak agertzen dire bidizoan. Orokorrien Snakeen beran modeloa oso ondoen jedau, ganera ageri da, lokastu ingo dala, zikin joingo da, kamuflaje desberdine bueltan egongo dire, Metal Gear irun remake dela, Metal Gear Solid 3 remake dela gogoratu behar da, Delta hau. Eta, bertan, azkenien isilpien ibiltzeko gakotako batzan kamuflaje desberdinik erabiltzi, ez? Bai arpeikoak, alako makillaje moduko erabilitze, eta bezala jantzizik aldatute, eta kamuflageen eunekoa gaz jolasten gendu nolan, ez? Adibidez,
alako ladreiluzko horma gorri batzuetan kamuflaje gortz erabilitze, uniko hori areagotu ngozan, eta orduen ikusteko, sakusi barik igarotzeko, aukera gehiago aukiko gendu zen. Honek buelteitzen dire, espero dut modu eroso hau baten, ze PlayStation 2 originalien geldotxu esan kontu, Azken finien, sartu bizien menu batera, bertan kamuflaje aukeratu, momentu batzuetan behin da barri egote zinen sartzen, beste arrazio batzu batzi bai, eta geldotxu esan, orduan espero dut, remake honetan, hori bizkortzie, prozesori bizkortzie, eta iaz lan manejetan daben, hori momentuz ez dabe erakutsi. Erakutsi dabena da, kamera askie buelteko dela, esan egoten joku originalien, baina bai urte batzuk berandua, hilabate batzuk berandua kaleratu osteko subsistence berredizioan. Alan da bai patu behar da, baztela Metal Gear Solid 3 jasotzen daben lehen berregiti ez. 2004ko originalaz gain, Nintendo 3DS-eko Metal Gear Solid 3D eskitzen da. Bazpala ukitzen aldaketa handizek, baina bai baten batzuk interesgarze bai. Momentuz, itxarote bakarrik egaratzeako, Metal Gear Solid Delta honek esteko argitaratze datarik, baina plataforma bai izagotzen dugu, ez? PlayStation 5, Xbox Series eta PC-erako estreneko da. Eta ipatu behar da, egun batzuk estrene dela Metal Gear Solid Master Collection, bildum hau ja hainbat bidez ipatu dugune irratsaioan ez, Metal Gear bat eta bi originalak, Metal Gear Solid bat, Solid 2 eta Solid 3 batzen dauzena. Baina epatu behar da, hainbat arazo nabarmenegaz estrene dela, ez? Horre bug pilloa epatzen dire, batezu PC-ko bertxinoan. Baina, gero bereizmenagaz, frame rateegaz eta hor arazo pilloa dauzela moten deu. Eta bitxartien, Konamikoak zozer badabizeitzen antza, baina ikuske dugu, benetan zerretxeko asmoadekin. Uste komunitatea atera dela mod batzukin, ez? Mejoratzen duna bai resoluzioa eta baitare frame rateak. Baina azken finien izen da, oin urte batzuk kaleratu zen HD kolekzionen berredizio moduko batez, zagutxet, jaldu da puntu bat nuen emuleta grafiko biko duzuz darazo ditxegoaz. Eta merkeago. Bebai, jode, zatristia holan ibiltzi, Eta Konami da, nik ustot, pilur horitan eukiko dugule, ez? Deporatxu bastante erundabe joku handirik kaleratu barik, eta ostras. Pixak itzuliz Metal Gear Solid Delta Snake Eaterera, ni ez dakit, nahi bintzat, oso ondo ikusten da trailerra, hau da Unreal Engine 5-aren erabilpena antzematen da, hor da hola. Baina trailerra bastante hotz utzi. Bueno, ez dakit, trailerra da, nola deitu, baina bastante hotz utzi nindun. Batipat bagatoz, aurreko Metal Gearra atera zana, zala Metal Gear Solid 5, eta goratzen mazute eiru hartan aurkeztu zanean, zearekin, trailerarekin pelikula bazala, etzan Guantanamo estilo joko kartzela ate, ure espektakularra zan. Osea, pelikula bat ematen zuen ikusten nahi zinela. Eta hau ikusten duzu eta esatezu, bale, Metal Gear Solid da, baino. Ta. Nabarida ya ez dagoela Kojiman eskuriko trailerratan. Bai. Osea, Kojiman falta izugarrian zematea. Kero zuek, zuek Bentza Lander jolaztu dozu, irura, berez, Snake Eater originalera. Bai. Eta, karo, remakea ze puntutaraino da, remakea baina mantentzen dabe lokalizazioak, ez dakit lekuak berdina die, askotan horrek, naiz eta berriro egin, lotzen daun nolabait, ez dakit, lagatzen dut hola kutsu zahar bat, jokuari. Ez dakit hori ze puntutaraino ez du leiken, edo... Momentu zera gutxi da bera bai, lekuek eta mantentzen dira. Nahiko txura gutxi da bezez, eta nahiko fidela dire joku originaletik. Orduen, zentsu horretan, barrein izango da. Kontu da, klaro, Metal Gearren arazoatako bat zeten da askotan, hori originalak eukitzen man hori ikuspegi zen itala, eta hazen duen aldatu, lehen pertsonara, eta gero beste berrezizioetan ja kamera aski eukitzen duen, tamen bolan izango da. Horrek jokagartasun hori nahiko eragiten dutxo, azken finien, gauzi da portxu bezuk ezin dozuzela etxaizek holan porrolan ikusi, ez? Ezabiz depora guztizen kontroletan nun dauzen, Metal Gear barrezagoetan bai, Metal Gear 5-ten alan finkatzeko edo jarraitziko aukeri ikutzen duen. Hemen joko hartasun iruen oso desberdine da, geldo hau da igual, leku handitxue dire, baina ez horren beste, neko mogatute dauz. Orduen ia, ze puntutaraino mantentzen dauzen kokalekuek bardin, ez? Aldaketa barik, ze horrek eraginen aldeu jokartesun askarra bategaz, ez dakit ikusten baina trailerran, baina adibidez, originalien
ezin zinen joan makurtute. Etxundu egin behar zinen, eta lurretik arrastaka joan, edo bestela zutunik. Orduen, adibidez, oin, makurtute bilal bazaren, baina kalekuk bardin badauzen, hor, kusasko aldatzen direz, ja, gitxi hau ikusten zaitxue, baina zu askarra usabiz berez, ez? Metal Gearen horretana garrantzit nekotxu deko, orduan ez dakiz lan kudatuko da, berez. Baina gutxenez, tokien eta lokalizazioak eta berdina izaten jarretuko dute. Hau da, pixkat, adibide bezala jartzeatik, Final Fantasy zazpiak egiten nahi dianak. Itxura eta aldatu egiten da, baina hiri berdinak izaten Final Fantasy zazpian kasuan. Hiri berdinak, auzoak, edo amene horrela mantentzen da? Nik izango neke baietz ikusi dugune gaitxik, momentuz, ez bakarrik hiri berdinak eta auzoak, mapie bera bardin dagoela esango neke, baina ez dakitzen da gero bertan eskalan zelan egongo da. Ikusten da, trailerrin agari de justo lako, estena pare bat, plano pare bat inozule, hau leku behak izan dan, eta oso antzeko da. Baina gero ez dakitz bertatik ibiltzerakoan bardin nabariko dan, edo... Ikusko da, ia momentuz, erakutxea den trailer eskaztxu, negaz, askorik ez da ikusten bakarrik grafikoak berez, ez? Orduen, ia zelan evoluzioetan daben, soinoko kalderatu arte denpora pila pasiko dela esango neke. Eta mekanikoki, ez da gauza handirik ikusten, imaginatzet, antzerako mantenduko dutela, ze hor bai ezin dutela revoluzio bat egin. Egiz da bai, hirugarrenak mekanika pila aukitzen mazela, eta ia remake baten honetan mantentzeko, ez? Mekanika nagusi asko, eta gero tontakeri piloa edo keinu piloa bai, Metal Gearren nahiko ikoak dizenak, baina nik izango neke hirugarren nien egote zirela geizen orokorrien, ez dakitzez adibidez, janari zer egun altzen duen, ez? Snake Eater, ez? Janari ze jati batez be oianeko animalizek eta izatzi edo horre jati hori izan mekanika nagusiztako bat, ez dakitz adibidez, azen erukin denpora piloa inventarizoan, eta janari ze ustel dutxe zan. Ustel duzan janariri altzen duen bota, adibidez, eta guardiak, kosi gazeitzen egote zirenak, hori ikusi, jute ziren, eta komunera joan behar ziren korrekan, edo mari ditxe ziren, horako mekanika izkutu piloa dauz Metal Gear irun, orduen lana ikotxuko da horretan mantentzen, eta gero ez dakitz, barrezek eitzen edo ez. Kojima hon bazan segurazki mantenduko zituen. Bai. Arazoa Kojima ez da hola, eta ikusi beharko dela Konamik, ze puntutaraino lan hon bat ditu. Ze aurreko Metal Gearra, nik izan dut azkena Metal Gear Solid bosta izan zala, baina gero beste bat atera zuten. Bai, Survive, desastre absolutoa izan zana. Orduan, Survive ikusi eta Konamik atera zula... Baina, eski horre ez dakit ze asmo helburu ukibien, ez dakit noreine jo gure bien, ez izan ja, beste geuza bat olako multijokalari, ez, basiek eraikitzekoa eta... Bale, Metal Gear bosten egote zan, ja hori Peace Walkerren bebai egote ziren mekanika horrek. Baina, hemen joan jakin burue pilloa, desastre bat izan, increíble. Bueno. Horatzen, demoa jolostu nebala ere gara izen, eta hori bakarrik. Demoa benean amaitxu ezin deban, horren txarra zan, baina txarra berean. Ez iazagako, jarraitza izeti arren, eta, hemen... Joko aparte bezalare, Metal Gear izen ez baluke ukike, bestelare txarra zan. Hori ni jokatu den unein, baina gameplay ikusi nidun da oso aspergarria zan. Bai, hori da. Ia zen urtetan dan remake hau, eta hortik aurrera ze beste joku datorren edo, ze suposatzeot ja peina metik hasitxe gehiago gongo dala, bai. Lander, alare etzan gauza bakarra izan, ez? Metal Gear erakutsi zutena Xbox partnerrean. Ez, gero, trailerri interesgarri bastante egon ziren bai. Niri gehizena garritzezena igual ez izan, The Final tezina bideo jokuena, dalalako tiro joku, ez? E-sportsetara zuzendutakoa, baina nahiko ikusgarri lako zuntxipen pilo bategaz. Eta horrek harritxuzten gehizen, zena hona ezagutzen, antzadan ez ja euretik beta itxi bat beukideu. Baina ikusitan haugan lehenagotik. Ze dia, justu Battlefield egiten dutenan, veterano guztiak aldein egin zian daizetik. Eta sortu zuten enpresa, Embark uste dizena daula, garatzaileak. Bai, hori da. Eta hau azizia egiten. Eta jolaz bastante berezia da, Lander gezan du bezala, online jolazteko bat e-sportetara behira, eta da, taldekako aurkako borroka, baina dia, 3 talde, 3 pertsonakoak. 3 versus 3. Eta oso frenetikoa da, daizen espezialitatean bezala destrukzio asko dago. Eta ero shooter bezala entzun detenez oso ondo sentitzen da, disparoak eta.
Ez que moten dago, nasketa bat Black Ops eta Battlefield moduan, ez? Bai, Ez dakit, bai. hola itxura batera. Bai, baina ikusita. futurista toke batekin, eta hain koloretsua da, nahi pixat Overwatch gogoratzen dit, hain koloretsua izaten, Eta botore batzuk. Gauza bai, batzuetan, eta ez? botere Botere- batzuk bai. eukitzean, Bai. oso Gero, berezia. barruak igual ez, ez? Baina Ez, kanpoan zoian horiek, kanpoan olako zoaz. kajekin eta bai emoten dago, bai. Eta Ez bai, dakit, mundu... iru versus iru horrek zela funtzionatuko da. Ja. Nik kusieten ez jendea probatu ahal izan duna, esaten Nahiko du iritsi oso onak, oso divertigarria dela. Bai. Eta dala, Beta itxian. ba, orain momentuan ez dakit. Untxe egon da beta irekizea asteburu honetan, nik ez dut jolastu justo, ez dut denporarik, baina probetako gogak gelditzen naz, Esate dute dala, shooterran evoluzio bat, salto handi bat, baina behartzana egotea, porque shooterrak gaur egun bastante ataskatuta daude. Ja, azkenekoa, da, bai, ez gerta, hau sortu daben jendia dela, berez, shooterren apasionau batzu diela, ez? Azkenean daizeko bai, a ber, Battlefield 3 hori da. egindakoa dira, osea, jende hau da, zeurazki azkenengo, bueno, Battlefield 3 ez 10 urte baino gehiago euska, 20 urte bai. Azkenengo 20 urtetako, ba, shooter gerrako, holako, onena berak egin du. Baina, Orduan. itxura hona honek The Finalsek, baina gauza interesgarri gehiago ziren, bai, ez? Igual hau aritz kontroleko duzu geza, baina Ark Bai, Survival azten dut erakutsi bien bai, eta ja urten da, ez dakiz arbide goiztiarrien, edo zelan doan, baina... bai, a ber, atera da, a ber, lehenu gauza, trailera azaldu zanean, nik esan nun, ba, Ark B, ze Ark B egiten nahi ziala anuntziatuta zegoen. Eta esan nun, Bai. Ark B, bigarrena izango da. Baina gero gauza batzuk ikusten ditun da zaten nun, jode, baina Ark Bian anuntziatu zituzten zenbait aktore hongo ziala, bat uste zehazala, Dwayne Johnson da The Rock, Bai. hori izan o beste bat? Bueno, ez dakit. Bueno, ez da horretariko bat, bai. Hola, ze horietako bat, eta... Bai. Ez ja, Vin Diesel, uste zala. Eta zate zenuna, baina ze koinu pintatzen du Ark baten. Eta trailer hortan etzanean... Toreto. Etzanean agertzen ja moskatzen hazitzen. Eta errepente Ark, zenbait toki ezautu nitun Ark lehenengo kotik. Eta saldu zen, Ark Survival azten dut. Eta da, lehenengo Ark berdina da, bakarrik Unreal Engine bostera eraman da, eta jazta horregatik 40 euro edo gehiago kentzen dizue. Eta dauzka lehenengo jokoaren arazo erdinak. Errendimendu arazoa dauzka. Hori junaz galdetzen. Bai, uste desastrea dala errendimenduz. Lehenengo jokoa bezalaxe. Eta bai, hobeto ikusten da, bueno, desde luego Unreal Engine bostera eraman da, baina hobeto ikusten dana da motorea jartzen duna. Hau esan nahi, hobeto ikusten da ura, eta uraren fizikak, zeka hori motorea jartzen dulako. Baina adibidez, pertsonaiak, literalmente modelu berdina dira. Osea, da port bat motor grafiko batetik bestera 40 eurotan kobratzen. Eta ero, jendeai entzun dio dana hau, eta hemen bai ja daola foioi pixkat, da Ark zauna da bat zerbitzaritan jendeak ibiltzeko, ez? Ze Arkek grazia handi dana daukana da lagunekin edo zerbitzaritan ibiltzea online. Eta nunbait Arkekoek jolas berri honetarako zein dituzte. Zerbitzariak derrigortu, zerbitzari bat nahi badezu, enpresa konkretu batekin kontratatzera. Orduan, askatasun guzti hori kentzen dizu, leno zegona. Eta jendeak keja da. Ze, karo, enpresa horrek nahi duntun prezioa jarri lizke. Eta ez badezu onartzen prezio hori, ba, zerbitzari gabe gehatzezea. Ja, jode. Desastre. Eta nik izango nuke ja holan guza interesgarrizen artien neko dala, ze Alan Wake bi erakutsi bien bai, baina, klaro, ja estrenan joku be da, orduen eskara paseko hau komentetera, ez da gitzari txibilu zaren apurtxu bet, edo... Ba, horkon zuzeneko bat egin duen, 2 ordu terdin nitun, eta pila gustatu zitzeiten. Bai, goa hauka jarritza, bueno, gordetzen nahi naiz, ez nabil nahi eta zuzenekoan segitzean etelako ibiltzen, baina asko gustatu zitzeiten. Eta jendeari entzun diot, gustatu zaiola bezala. Baina internetarek entzu dut, baina orokorrien bilurrezko joku moduen oso ondo dauela, así que...
A ber, azken finean, momentuz behintzat, ala hoi tipikoa. Linternakin argiakin zein, eta ero tiroa sartu. Aurrerago gauzak aldatzen dian, ez dakit. Ja. Baino gustatu zait. Ba, hoize izango zen gitxi gora bera Xbox Partner Preview honetan erakutsi biena. Eta nahi baduzu, naritz, urrengo albiztera goaz, hemen be gauzaintez garritxu be badoz. Bai, urtero bezala, Blizzardek bere kongresua bezala egiten du, BlizzCon bezala zauna dana. Eta, ostiral hontan irekiko ditu ateak, hainbat jolasera guzteko, gizute Blizzard mundukoak, Diablo, Overwatch, World of Warcraft eta guzti hauek. Eta izango da, pandemia garaiti lehenengoa izango da presentzialki, azken finean Blizzardetzen atrebitzen presentzialki itera, alde batetik, pandemiari dagokionez, esan duten bezala. Ni uste baita ere tartean egongo zala, Blizzard egondan zurrunbilo guzti hau, ez? Egondian, askotan aipatu dugu, epaiketa eta... Arazo bai jokuekaz, arazoekin jokoaz, desastreak, Overwatch 2 izan dan desastrea, Diablo... World of Warcraft zera da aspaldian. Ja, eske... Ez dakit. Ja, aspaldian ez dut ezer entzun, ez dakit. Martxan segitzen da, darez... Bai, martxan segitzen du. Bertxinio sarra. Bai, eta jokalari pilo da. Eta zen klasik, ez? Eta ez dakit Gero- izela funtzionatu zen. Eta gero espantzinoan klasikek eta oso bai. Hori da. Junziren beste gehigarri danak ez, horrek Ja. modu klasikoa sartzen be bai. Nik uste dut, gaur egun oinoko milioika jokalari batzen duzula, baina ez dakitzitena eguneraketan disek jasotzen jarraitzen badauen. 20 urte, datorren urtean. Ja. Ostia, Zaitzi, urrun horrek urte izala ezke, World of Warcraft 2. Baina, karo, ezke, Bai, bigarren Merezi da. anuntziatzen bigarren anuntziatzen mazu zertan aldatu hor dezu, porque jende horre itzaio importa grafiko horiek. Diana ja zea baino zaharragoak. Orduan, zerren behar dezu? Ez da hoiagoa zeitea? DLC-ak ateratzen zeitzea? Jende Nik uste gustatzen da zen. bela, Osa, gaur izango bazan kriston bereka egon dela ez, jokalari kopuruen, baina gaur egun oinoko milioika persona batzen jarratzen Ja. baduzun, atara beste DLC bat eta aurrera, osa, zabesterik. Bai. egongo da Zo- lata jendia, nahiko da bena hori ikustea Bai, kriston bai. grafikoekin, Warcraft. Eta igual incluso berdinetara idazu, baina berriro grafikoekin. Ja, baina horrekin behiz arriskatze zean, bat, grafiko berriekin daitea eta jende asko ordena jutan ezin ibilizatea, Bai. horrendimendu arazoa izatea, eta bi, egiten dezun diseinu berri horrekin, bai grafikoki eta bai artistikoki, jendeai ez gustatzea. Eta gero, landara esan duena, milioika pertsona dauzkatzunean, horrek esan nahi duen diru irabaziekin, claro, pausa hartu erituzuna oso segurua dauzkatzun pausa Esan hartu behar erituzu. dira. Bai, Ez, bai. Ez, momentuz ez txin merezi. Gizan merezi hotxea eta harti Warcraft bat estrategiana ez, klasikoan moduen. hori da. WoW-egaz jarraitzi baino, jarraitzi zen WoW bigarren joku bategaz. Gaur egun oinoko osasun hona badekon holantxe itxi. Bai, badauren asmoa beste Warcraft joku batzuk atarati, ez, gero komenteko dugu. Ba, buruet lolek etxin da moduen esango dugu, ez? Ze League of Legends zutxe momentuen spin-off eta bestelako joku piloa da bilataten, atzo bertan urte zan bat, Song of Nunu hau. Baina alako bidi hartu da betan ikustet hori dela Warcraftera zenkure da bena, edo hori etxiko asmoa dekila uste dut. Bai. Ba, BlizzCona azaroan 3-tik 5 izango da, ostialetik igandera arte, azte aukera pertsatuz. Lehen osan bezala, lehenengo aldiz pandemiatik aurrez aurrekoa izango da, Kaliforniako Anaheim Convention Centeren izango da. Baina online jarraitzeko aukera izango du, noski, bertaratu ezin garen ontzat. Eta pixkatera guztitako ekitaldiak egongo diena. Alare garrantzitsuena normalean BlizzConean izaten da, irekiera ekitaldia izaten da, ostiral atzaldean, ostiralean gure atzaldean zazpirtan izango dana. Eta bertan normalean egiten duztena, Blizzarden inguruko iragarpen handienak. Pentsatzen dugu, hemen ezingo dutela, Diablo 4-aren biharren denboraldia, ez dakit biharren denboraldia tera ezotedan, igual... Ikustu dut da bizela aurrera pentsuk emoten, baina ondino estrenetiarren dauela, edo asenago zapatiako zela, edo alako. Gero, Overwatch 2an ere berriak edo zerbait anuntziatuko dute, naiz eta jolasa bastante hilda egon. Eta gero, Warcraft Rumble mugikorretako jokoa,
Lander, hau pixka gehiago bakizu, ze? Bai, uste dut dala alako Clash Royale moduko jokue, baina Warcraften eskin bategaz, ez? Orduen, estrategia, txandakako borrokak, alako zer ez, batzen dugu esango dugu. Azine Warcrafte, badekoz ja Hearthstone, eukiduz beste hainbat, azkenien, Dota eta kompainia, ez, bertotik jaizo ziren bai, orduen, beti eukin desalakoak. Nik uste dut, beste erabateko jokuekaz hasi dizela. Beni boten duzte lehen aipatu duten alan dabe, ez buelteti estrategia joku klasiko atara. Ze jo, horreben mobitzen bezan, jente pila, ez korean eta ez, Starcraft, zema denbora maki ezerrezen, da? Horra gaitzik. Eta nik pertsonalki nire lau sortu zeian Warcraft bira, botan itxan orduak, Nik irura pilo, bai, Irura be bai, baina Ziberlekuan eta, oso kutsuna dukat. Bai, Bai. Eta, bueno, baita ere pentsatzet online eSport aldetarako jokoetatik eitzen dutela, bat bi dauzka nik ustet Blizzardrek, bat da Hearthstone, karten jolasa, eta bestea da Dota. Eta bueno, amaitzeko, bastante zea da, ez? Mitikoa da, ez? Komunitate gaua igandean, gure iluntzeko 11:00 eta, bueno, hori mozorro lehiaketak, sormen eta marrazkilaritzak ekintza, kontzertuak, hemen mitikoa da zeana. Ordenagailuan, ezautuko zute zea hori, tipo biziatzen bezala maiak injuntzana. Bai. Tipo potoloak kalboa eta zea. South Parkeko... Hori, South Parkekoa. South Parkekoa imitatzen du, o South Parkek imitatzen duzun tipo hau? No, seguro. Eske duda, nik esan goran, South Parkeko imitatzen da, bela, ez? Nahi dut pentsatu. WoWeko kapitulua biela, eta hortik urtezan, alako, ez? Jokalarik gonen azala, eta umiek berari irabazte jute ziren, eta nik uste hortik jaiz ezala, ez? Esango neke. Bai. Dena ditza ipatu duzu Dota, eta Dota kontuz, justo aurkari zena dela, balfena dela Dota. Dota ipensan Warcraft irutik, baina... Gero aparte... Bai, erosi zeban. Bai, Blizzard ez dauka. Blizzardek aterazu... ez Paragon esaten jo, baina ez Paragon epikena zan. Ez, gero kutxe mara, Heroes of the Storm. Heroes of the Storm zan, Blizzardna, baina hori ere pikutara juntza. Bai, ja, peni hori, Bai, igual etxedelako be asko matxaka, azkenean LoLak janin dago, bentsate estena, baina Dotako segitzen dago. Bai, eta jokalari pilo bategaz, nik ez inoen entzuten, LOL, umiri galdetuzkero edo, jolaste honden zipenien edo jolasten eban, eta bar. Baina Dota ezagun batek bez, hasta que da. Ba, eske Dota da, sobreto Rusia, Rusia, eta ero China, eta holakotan, Occidente... Euskal lagun batzuk, Asieratik jolastu zebena Dota, eta milaka orduak sartuta zeuzkenak. Bai. Baina, gutxienak. Bai, Occidenten ez dauka indarra. Occidenten League of Legends gehiago dauka. Baina Errusian askoz gehiago dauka indarra Dotak. Eta gaina, txapelketa da, sariak eta kriston sariak egoten diana. Ekonomiko ginetzat impresionat. Osa, lehen justo bai ez, gero LoLeko finalak eta potente hasi zienean ez dakit etzan atzian geratu, baina lehenengo txapelketa hundiak Dotakoak izan ziren. Dokumentalak eta... Ukraniako honek zela ziren. Ukraniako The International. International, hori da. Baina hondik uste dirua bastante hauten dala. Vale, igual League of Legends gaur egun hartu dimentsiora ez da iritsiko, baina esateko jolas horrek hainbesteko price poola dauka. Bale, lehenengoak milioi terdi dolar irabazliek. Milioi terdi, ez da tonteria bat, Ez, baina hasieran nik uste komparatiboki askoz gehiago zala. Bai, proportzionalki hasieran gehiago zan, zeurazki gaur egun baina. Eta bueno, importantea ez, Blizzard bakigu aurreko irratzean komentatu denun, ja ofizialki Microsoftek erosi dula, eta baita ere Blizzard da hon beste goerakin, zer gertatuko da? Zer esango dute? Claro, hori daukau, ez? Horren inguruan zerbait egongo da? Ez dut uste hemen ofizialki, ez? Holako asoka baten, kongresu baten ingo da benik inongo iragarpen zerikik. Hori egongo da beste prentsa gaur bat, generikoa neutroa, eta horregaz komenteko da hori dana, ez? Gaina nik uste BlizzConeko ikusleak irupito inporta zaiola, irupito inporta esanet, Microsoft ez dula nahi, ez diola zeiten.
interes berezirik Microsoft ikusten. Eta behai Bai. Blizzard inporta zaio eta punto. Ba, eskin hori, eta Blizzcona da jaialditxu, da azken finen, bai, egoten iragarpena jokuekin eta bar, baina, bueno, bari, cosplayer piloa, ez, bertan, ondo pasetan eta bar, orduen, beste kutsu badeko, ez da, ba, Gamescom bat, edo Tokyo Gamescom bat, dun, olako antzako leku ebe badau, baina gehi zau da, ba, enpresak, ez, euren gauzak erakusten, eta bar, orduen, ba, bueno, beste kutsu badeko lez, ez dut uste hemen, ez Microsoftek, ez Blizzardek, ez zer esango da benik, honen inguruen. Ez da baipatuko, ez? Activisioneko jeferik, ez. Bobikotik agertzen bada garbitu iten dute. Hori garbi daukat. Bale, ba, Damian, urrena zuk, eta etxera itzulita. Hori da, etxera. Bueno, beste joko bat, ez? Igual, komentatzen gendena, ez? Dota bezala, jende askok, igual Call of Duty esaten dago, baina gero egia da, begiratzen mozu Valveko estadistiketan eta gehien jokatzen den jokua Steamen hause da, ez? Eta Counter-Strikeek utzi zeban lekua betetzeko, Counter-Strike 2 etorri da, igual ez nahiko gingoan bezalako ondo puliduta oraindik, baina etorri da, eta aspaldi aipatu gingoan bezala, ba, azaruan lauan Euskal Herriko lehen Counter-Strike 2 txapelketa lehiatuko da. Hau izango da, Counter-Strike 2 Wolfram enkontre txapelketa izango da, eta segaiti Wolfram, ba, bueno, Bergarako udalak, zientzia eta teknologiako jardunaldietan antolatzen da belako, gamer ontziarekin batera txapelketa hau. Eta, bueno, ba, gizuen bezala, Wolframioa Bergaran isolatu zanez, ba, bueno, hortik izena, eta bar. Txapelketa honen azkenengo norreiagokak, izango di, ikusiko dituguna larun bat enten, izan be aurreko faseak jokatuta dare, kanporaketa faseak, eta maila bikaina izan omen zan. Nik ez dut asko kontrolatzen Counter-Strike, bere garaian Counter-Strike 1.6an ibili nintzen, bastante, baina, bueno, urte asko pasadio ordutik, eta ja zuek ibili izate geixago Aritz eta Lander, ez da gire, zebe komentatzen nahi baldin badozu edo. Bueno, pixkat ez ba, otez be igual, txapelketin ari ere, igual epatu biharrena da, azkenengo rondi jolastu zona, ez? Amai gabi izan zala. Joa. Habre, behitxu din bitaz zenbakizek, baina ez izan amaitzen. Uste, otabi edo otairu izan zala? Otairu, otalau edo lago zerrez, zango nire. Bueno, bai, bendezara, bai, desizioa hon gabe, aurrekoa, justu. Marka hori eta zaten genu, baina partida hau, nik Landerri uste izan niola, baina Lander, partida bugeatu da, porque hain luzezi joan esaten, baina hau ez da posible. Eta hori zela da, partida zela jokatzen dira, azkenean team deathmatch bat izango da, ez? Bai, a ber... Bi biren kontra? Bai, bi biren kontra da, wingman modua deitzen dena, da boss versus boss, bezala gotxea, baina mapa txikiagoan, baina, eta taldea bikoa diana. Eta helburu dauz, kasu horretan ez da deathmatcha, helburuek egoten jarratzen da, hau da, bombi jarri edo errenak salbatu, ez? Beti aliritzira da bizaldatzen, helburuak? Horrek doaz, mapien arabera, juten dire. Vale. Eta beste galdera bat, puntuak eta nola doi, hau da, noiz bukatzen da partida, ez? Zesaten duzu, 22, 23... Normalean egiten dana, bueno, ez naiz buruz gogoratzen, baina uste diala, bederatzi partida alde baten jokatzen dituzu, eta beste bederatzi bestaldean. Eta lehenengo aiatzen dana kantitate zenbaki batera, uste dala behatzi baina gehiago irabaztera iristen dana lehenengoa, arek ja, arek irabazitu partida, erdia baina gehiago irabazitu lako. Karo, norbaitek izan dezake, hor berdinketa gertatu lehizke ez, eta bai egia da, berdinketa gertatzen danean, zehauten da, prorroga bezala, eta hor izaten diala, 3 alde batera eta 3 bestera. Eta ero jutentzea, segita segi jutentzea amaitzen dan arte. Hori da. Muerte segurita moduko bat. Hori da, muerte segurita da moduko bat sortzen da. Eta orduan hori da gertatu zen azkenengo rondan, ez? Bai. Ez pila aurrera oso berdinduta, ez? Oso berdinduta. Eta behaiek esan zuten, inoiz, behaiek parte hartzaileak esan zuten, inoiz ez zutela olako partida jokatu. Denbora guztian. Horren berrin jute egun ziren, amendeko bakotxean, ez, hilketak eta bar, bateko 31 hilketa, esateko 26, 26, 21, ez, denbora guzti zen, batanak oso parekatute, eta
headsotak, ez? Burure tiroak 160 bueno, maia nahiko txupolitxe orduen, ostras. Bai, ez da danak zela txarra, baizik eta danak zela nahiko onak, ez? Hori da. Vale. Ganera bai, mapa txikize dire, baina alan dabe tensio gehiago dago igual, ez? Mapa handizagoetan asako osoa esango modu batera, baina 2 kontra 2 mapa txikitxo ja edozein, ez? Parapeto edozein leku garrantzitsu da, eta astiro jumiazera, ez? Beste maila dago. Ja. Hori da. Eta orduan, azkenengo fase finalian, 4 talde ikusiko ditugu? Bai, Hori da. Bai. final erdiak izango ditugu, eta Hori da. finala. The Fans, Odol taldea, Espero eta Txar-Txarrak. Hori da, bai. Bai. Honen nungu da, bakizu gutxora bakitzan nungu dan. Batzuk Donostiarra dizela dakitz, uste dut Odol taldea korrespena bilen. Baina bestik ez, zuntxo momentu ez dakitze... Vale, baina danetik euki dugu, ez? Ibarreko batzuk bebilizien, uste dut. Nere herriko batzuk, azpeitiko batzuk bazien, baina ez naiz gogoratzen ze talde zen izena. Txekorra. Hori, txekorra. Bueno, hori. Eta, bueno, finalerako ja jakingo gu, olako detaileak eta, zela da, pixkat, pikia sustatzeko. Eta, bueno, finalerdiak eta finala egongo da, orduan 4 talderekin, larun batean. Berriz modalitate berdinen jokatuko da, 2 versus 2, eta 3 onenera, ez? Jolaztuko da, best of 3, esaten dara. 3 onenera, azkenian 2 bat irabazi leike, ez? 3 partidatik, zeinek irabazi. Eta, bueno, egungo mapa ofizialak, batzu diela lehendik ezagunak, ez? Dare, bueno, Vertigo, Inferno eta gero Nuke eta Overpass. Nik batzuk ezagutzen ditut. Egia da, Nuke hau ez da izango baita gero Call of Duty agertu zen mapa iguala. Ez, hori zelan Nuke da zentral nuklear bat. Da, Call of Duty zen Nuketown hau Nuketown. Proak etxekoa, bai. Bai, Fallout estilo gehiago zeuren. Eta, bueno, bitxikiria modura, kanporak eta fasean, Overpass izan dela, ez? Ola erregia. Bai, mapa erabilera. Aukera. Bai, behaiek zea daukate. Bueno, lolen dauten dan bezala, bai, piketa ban bezala. Bueno, ban zea bat. Bai. Eta nik uste parte guztetan atera zela Overpass. Baten ez, uste dut Vertigo urte zala beste baten, baina beste danatan Overpass. Overpass, osea, ematen du jendeak gustoko ona dula Overpass. Modu honetarako bentsat, 2 versus 2rako Overpass daukatela gustokoa. Hori da. Animatzen danak, jakiteko Bergarako Zabalotegi aritoan jokatuko dala, 6-etatik aurrera, eta baitza egongo da online jarretzeko aukera Gamerauntziaren Twitch katean. Gainera, bueno, kontutan izan baita, garela aldi berean Bergarako ZTV jardunaldien inguruan, Gamerauntziakin batera, Bergara bloketan, Minecraft eraikuntza proiektu batean, eta bigarren urtez, Bergara digital bat eraikita dagoenez, zerbitzari hori ipiniko da, eta Bergara digital honen erakusketa bat egingo da. Bueno, aukera hori egongo dala. Hori da. Animatu, agertzera, eta ikustera txapalketa bat inzitu. Bestela, bai bertan, eta bestela esan baldin badozue, Twitchen be, aukera daukazue. Hori da. Igual, albiste gizagaz amaitxo horretik, bai guztokaten bentset albiste laburtxu betartzi ez, ilusio berezi etxezte, ja denporatxu daroan proiektu da. Eta, bueno, Gamerauntziako webunien, sale batek argitaratu dugu euskarazko Pokédexa ez. Indabena da, Pokédexa euskaratzeko proiektua abiatu, eta dagoeneko 251 sakelako monstro izendatu deuz ez. Sale hau Julen Aiestaran deitzen da, eta, bueno, urte bete inguru izango neke, ikusi gendun sare sozialetan Pokemonak euskaratzen, euren izenak euskaratzen. Orduen, adibidez, ez? Argia saltzeko zer dan kontu, Bulbasur, lehenengo Pokemona dekogu, Bulb eta Saur itzen baturi erabiltzen dugu, ez? Inglesko deitura honetan. Julenek errabauro deitzu dutxo, hau da, erraboia eta Sauro, batute, ez? Eta, hori indeu beste Pokemon darakaz, sorokorrien, izendapen mota, ez? Deitura mota hori jarraitzen dabe. Eta indogune da, alako gure webgune dalberezi bat sortu, Pokédexana. Eta bertan, Pokeapi webguneko datu egartute, hau da, Pokemon estadistikak, irudizek ez, motak, hori dana bateratu dugu, eta ikusi delikezu ez, gure webgunien. Adibidez, Pikachu tximagu deitzen da, 25. Pokemona,
eta bertan ditugu bere irudize, deskribapena, estatistikak, informazio orokorra ez, pisue, gaitasunek, ze belaunalditekoa dan, bere evoluzioak, hori den euskeratute dau, Julen arduratu da honetaz, eta egizan nahiko lan txukune geratu da, oso politxo geratu da Pokédex hau, eta ez dugu amatxo lan dabez, asmoa da beste belaunaldiztako Pokémonak hartzi ebe bai, eta horrek euskaratzen jarraitzi da. Eta ia nora harteltzen garen, noraino heltzen garen, ze momentuz 251 astire gitzi, osea ia beste belaunaldizek hartun da aurrera jarraitzen dugun. Hori da. Nien ez bape Pokemon salia, pues beste barik, ez dakit, ez txatokatu, baina oso polita da. Pokédex, ez dakit, oso txukuna geratzen da entziklopedia bezala, benetan, klikatzeko eta ikusteko eta bistazoa jotzeko oso kurioso da benetan. Gamerauntxia.eus, ez? Barra Pokédex, ipintzen baldin baduzu, edo bertatik sartuta daukuz aukera ikusteko oso txukuna. Hori zera. Zanera, Julenik entabela lan hau, baina, bueno, gero informatika arloan ez, gure bingen ibildala, garaipa ibildala horre jotake, Pokédex aratzen. Ordu, basarik asko bitxori, lan txukune, benetan txukune itziarren. Bai, oso polita. Ez dakit Pokemon inoiz egon zan seria euskeraz? Bai. Jo, gustateko zitzean izen hauekin egon bazan. Erasoak bai. Kurioso izango zan. Bueno, erasoana... Jendia flipa bingo zeban, ez? Hainbeste denbora ikasten beste izenak eta bingo. Jo, nik flipatu egiten, dez, pentsatu. Nik guzti hau edazkit, buruz, orduan. Baina izen inglesa azkit, orduan. Baina kuriosoa dira oso. Eta esan dezuna, erasoana, bere garen hasi ginen, Pokemon bat itzultzen, eta erasoekin arazoa zegon. Eta zan, inglesez hainbat hitz erabiltzen zitun, baina euskarara hitz askok hitz berdina zauketen euskeraz. Eta orduan, jozgenik imun oso garbi nola itzuli. Ja, bai, hori lio bat izan da, gero suposatut karaktere aldetik be hor beste arazo batzuk egongo zila segurunik, ez? Ron bat izen da eta bar, memorizegaz, eta bai, hori beti kaos izen da. Baina, lan oso txukuna egin du. Izenak oso raro egiten dira, ze desberdina dira, baina badakit Frantzian edo Alemanian, uste Frantzian dela, Frantzian Pokemon askok ere izen desberdina daukatela internazionalki ezaguna dinenetik. Han ere itzuli egin zirela. Orduan. Claro, igual epatu behar da ez, berez japonieraz beste izen batzu ekizela ez, Pokemonan izen originalak beste batzu dire, guk ezagutzen dugu zenetaz aparte. Baina ez aldie antzekoak, ingleseko altzekoak. Japonesez inoiz ez detentzun. Ez ditutentzun. A ber, lastertu pegalko dugu zorre, salto baten. Izena. Ni pentsatzen nahan izango esala, Charmander eta erak esan garen, Charumander. Ez dut uste lan danik, Uste bastante diferente. Ez. Bueno, ez dakit, sekula ez dut mundu hau ikertu. Claro, Pikachu bera bai adibidez, izen barri nimantetzen dugu, baina nik esan honek Charmander igual be bai, ojo, ez Hitokage da, Charmander. Ostra. Bai. Hitokage. Orduen, alako hori da, gogoratzen nahan Charizarden izena, Lizardon beste bat mitiko dala. Bueno, nahiko ondo ikusten dut orduan, bai. Ez? Euskeratze hori zentzu hortan. Igual, Pikachu nik igual bai konterboko, no? Ez? Ez da ezagutzen baten bakarrenetako bat izan da. Baina, bueno, vale, ados. Hoize, igual horregaz ja albiztiekiz amaitzen dugu, eta nahi bat duzuen... Eta gaurko analizia entzuteko gogoa daukat. Bai, nik. Horrela. Analizia. Bota, Lander, bota. 2023en bideojoko bat eziratu asko estrenatu direla esan behar dugu, ez? Horitako hainbat errepasatu dugu ja guri irratsaioan. Hogwarts Legacy, The Legend of Zelda, Tears of the Kingdom, ez? Oingo temporal dizen Baldur's Gate 3, Starfield eukidugu ze bai. Alan dabe, esan behar dut, ilusio geizenetakoa, handizenetakoa, Nintendo nitur ginen azken abenturak induztela, ez? Izen be Super Mario bere erroetara itzuli da, Super Mario Brothers Wonder divertigarrizegaz. Eta izan pasan garaia, ez? Super Mario Bros. Eta World originalan jarraipena dela esan aldugu. Eta, bueno, zoritxarrez zorionez bebai, New Super Mario Brothersena bebai. Eta orduen bagauz, hainbat direz aipatu dugu erratsaioan ez, baina 2.5 dimentsineko plataforma joku baten aurren gauz. Hau da, grafikoa 3 denen inge dau, baina jokarretasun osoa 2 dimentsioetan da ez. Orduen,
dinogune. Eta ikusten da, esaten dut, itzen da batzutan amagoren bat, punto bostori erakusteko. Ez da askorik nabari egiz izan, bai, batzutan igual itxalakaz eta holan bai petzen duzu, hau iruden den dau, baina bai emoten dugu hori, ez da, planoak dizela berez, hori oso zain jute dago egiz izan, gero bai sartuko gara gizau igual atal estetikoan, ze oso politzea ikusteko egiz izan. Baina ez nik izan honeke berez ez tala nabari, ez, irudimentzio den dauela. Hori bai, egon da alako estetika aldaketa nabarmen bat, bai nabari izan piloa New Super Mario Brothersetan, honek urte zirela Nintendo DS-erako, Wii-rako, 3DS-erako eta Wii U-rako. Hor bai ikusten argita garbi modeloak 3D zirela, hau ez da kasu igual, ez, marrazkitzuk emona aldabe. Baina, bueno, aipatu dugune, klasikoan jarraipena da, oingo honetan beste erresuma bat bizitatuko dugu, Lore erresuma, Flower Kingdom. Eta, bueno, jasoko direnak, sobran ezagutzen dozu ez? Bowserrek botere barri bet, erronka barri bet aurkezten duzku, dore miragarria, eta hortik aurrera bakaosa hasten da. Bowserrolako gaztelu erraldoi baten bihurtzen da, erresumi arriskuen jartzen dugu, eta, bueno, gure helburu izango da, berari geldiarazti ez? Horretarako hainbat mundu edo beto esan da, gune desberdin esploratzen ibiliko gara, objektu batzuk pilatzen, aurrera aitzeko ez? Orduen, orokorrien, erronka mota, mekanika eta ideia kopuru politxegaz topo egingo dugu, maila bakotxak bere oinarrezko desafio bat proposatzen dugu, hau da ikusi dugune azken Mario askotan, eta hori evoluzionatzen da saltzen jungo da mailan bertan, ez? Ikusi dugu igual etxai bat alako korronte elektriko batetik igarotzen, eta horren boteri hartzen duela, hor pitxeko dugu, ez, igual hori ezinetik utu, zer pase da. Eta ja hortik aurrera itzen, maila horretan korronti egazez, oinoko gauzagizak ikusko dugu, saldatzen jungo da evoluzionatzen, igual guk geu behar dugu erabili momentu batetik aurrera, hori da ikusten dugun egizien bat maila guztizetan, ez? Adibidez, hipopotamoan maila ezagune, hau ja ikusi egin du lehenengo talerratan, azikera baten ikusten dugu salako buelta-bueltaka doazen hipopotamo moduko batzuk, horren ganin errebotek abilko gara, baina aldugu sartun zulo batzuetan, eta balizio duzkue, bainiko salto handizeko emoteko, ez? Horregaz jolastiko du maila osoak, baina geroz eta hipopotamo gehiago botuta ganera, geroz eta arrisku gehiago, oztopo gehiago, eta orduen hori evoluzionatzen doa, eta gero eta hurrengo maila batera eruten dugu azken finean, ez? Orduen honena da, azken finean, maila bakoitzak bere erronki dekolez, behinta barriro gauzela goza barrizek esperimentetan. Ez da gelitxe, jokuek, ez da batxe denikatzen momentu baten bez. Maila baten azarago hori, ez da, izkutuen edo iunpien jolasten, urrengoan grabedadiaz jolastuko dugu, urrengoan bestaldaketa bat egongo da, igual erritmo maila bat izango da. Orduen, hori da jokuen onena zalantzari parik, betiko Mario bat da bai, baina ezin gara kantzeu, ze denpora guztietan da bizke barrize jartzen, gogoa deko goz ikusteko jase pasekoan, ze erronka barri jarriko duzkon jokuek, ze aldatuko da, gero girotxikaz eta bebai pila jolasten dugu, denpora guztietan da biz. Ondoak eta aldatzen, musikie zorron beste igual, baina bai badauzke barritxu batzuk hor gerriko monteko duguz, musikieri lotute. Orduen hori ze dinotena, ez? Jokuek ez da batxe denek hartzen, eta denpora guztietan harritzeko, lioeratzeko gaitasun hori deko, zalantzari barik dela jokuen izarrik, protagonizarik nagusizena. Ze, bueno, egizizan kontrolatzeko protagonizan aldetik, ez dugu desberdintzasunin handirik ikusko, aurreko joku askotan, gote ziren, Mario, Luigi, Peach, Toad, honedanak, bai alkarren artien, adibidez, Mario esan betikoa ez, gitxiko bera, estandarra esango dugune, Luigik salto egizu ekitzen eban, Peachegaz apure flotetako aukeri ekitzen gendun, Toadek salto txikizauek emon, baina harina hau etxeman lasterka, oin hau desagertu ina, dana dire bardinek, pare bat kendute, segun oingo honetan deko guz, Mario, Luigi, Peach, Toad, Daisy eta Toadet, horretanak mekanika barrine partekatzen dabez. Eta gero aparte dauz, Yoshi eta Nabit, da honerik ezin dire hil, hau da, jotzen badotzien ez da bizitik galtzen, amile izatik bera bai aldire jauzi. Baina horren kontrara ezin dabe boteririk edo power-upik erabili, ez? Ezin dabe suskolori hartun eta suskobolari bota adibidez. Gaitasun hori galtzen dabe. Halen dabe, hasi berezen txat, bideratute, honna dela esango dugu, azkenien jokartesun errezen da dago eurikaz, eta proposa dira horretarako. Boterin aldetik, barrizek ikusko duguz, klasikoren bat edo beste bebai, baina orokorrien gezina barrizek dire.
Suskoloria epatu dut, hori bai egongo da. Gero ditugu, jokuen ja horren beste promotan ikusi dugun elefante frutia, elefante bihurtzeko, horregaz pisu geza dugu, bloke batzuk apurtzeko gai gara bai tropiegaz, edo etxaizek bototeko. Eta aparte, ure gordetako aukeri dugu, gero gauza batzuk ureztatzeko eta sekretuek bilatzeko ez. Beste botere bat burbuia lorie da, horregaz burbuia botaten duguz, etxaizek bai arrapetako eta hiltzeko, edo burbuia ganien salto eta repoteka hiltzeko. Orduen, kasu honetan bai, plataformarako beste mekanika barri bat emoten duzku, eta hortik saltoka biltzeko aukeri dugu ez. Bukatzeko azkenengo boteri zulagailu txampiñoie da, honegaz bai zabaitzik eta bai lurretik ibilal gara, eta bueno, segertu bilatzeko balizio bai, baina batez bidi erresteko, ez? Azkenien txaipioa den azpitzik edo ganetik pasal gara azkarra batian, eta gero badau sortik beste labirinto batzuk bai horrei lotut, eta egiz izan bide barri nahiko zabaltzen deuz, ez? Zulagailu honek. Aipatu behar da, bai, kopuru sumia dela, beste joku zarra batzuetan ja berez botere gehiago gote ziren. Baina botere bakotxagaz, ronka gehiago eskantzen duzku ez? Desberdintasun gehiago dauz, eta beste berritasun batzuk badauz. Baina, bueno, boteriek dire simpliena, ze horretaz aparte beste gauza barri batzu dauz. Adibidez, intsigniak edo medaiak, mugimendu edo apilesia barrizek eskantzen duzku ez? Bat bakarrik aldugu eruan aldiberien, eta adibidez, aldugu horregaz, txapelagaz planeatzen ibiltzie, josin flotatzen mugimendue hartun, askarrago korrikan eitzie, alako gantxo moduko bat, orduan... Baina hori, botere honek landoek markatu, honek pantaila hasi aurretik aukeratzen dira, ezta? Hori da, pantaila hasi aurretik aukeratu duguz, da desblokitan joan birgara. Eta hori ze pentsatzen jatzu, mekanika hori zuri ze pentsatzen jatzu. Hasik eran ilusioa etxesten, baina gero jate horren beste guzte. Uste dut, bere jokun kalterako dela, hau da, mugimendu sorta orokorra ez, basikoa. Murriztu indabe, ezin dugu zein horren beste guza lehenko moduen, eta bale hori ondo dau, baina gero erun dabe intxignia honetara ez, eta orduan, maila hasikeran aukeratzi bat, eta horretara mugatzi, alde batetik ondo dau, ze, bale, botere barri beteko zu bakarrik momentu horretan aldozun erabili, baina gero niri paseat asko, batera oitxunazela edo pare batera, eta horrek bakarrik erabili dutezela, ze bestiek, jatez guztetan edo igual joku erraztu itzen dabe, eta bar. Orduan, nik uste toboto dauela, ez mugimendu sortara lotxi, mugimendu honek, ez, intxignianak, baizik eta power-up bakotxagaz, guzageza goina lizetie. Eta power-up hori galtzen duzu momentuen, join dutxuelako edo danadelakoa, botere gehigarri horrek be galtzi, azken finean. Horrek saltasunera gautzen dugu, baina ilusio gehiago betxe dutxu bai, ez, mugimendu barri hori erabiltzeko. Imagine, elefantin bihurtu naz, eta oinaldotein tropiegaz takitzer. Galtzen badoten, ez ziotein barriro elefante fruitu lortu arte. Baina intxigniakaz denbora guztien diko zuri, eta batzuk oso trampa moduen hartzen dotez igual, eta aztozti sentipen barri nemon. Lander, ikusten, Twitchen daudenentzat ikusten egia pixak gameplaya, eta moneda hori ez, betiko txampon hori ez, gain, txampon more batzu daude, horiek zertarako dira? Bai, direalako lore txamponak edetzen dutzi ez, eta da, txampon normalakaz betiko ingo dugu ez, egun batu ezkero bizi bat lortuko dugu, Marion tipikoa. Baina txampon moriekaz, mapatan dauzen dendatan erosteko monetia azken finean. Denda horretan egongo dire batzutan medaia batzuk, intxignia batzuk, baina normalien gehizen bat topeko guzena dire bizizek, aurrera itzeko, eta alako stand moduko batzuk, dizela multijokalarirako, direalako gure pertsonaizen pankarta moduko batzuk, balizo da benak multijokalarizen bizizik galtzen baduzun, bertara joan eta barriro berpisteko eta alako guzak itzeko, ez? Ez teki benetako garantzirik, ze bat eukin jeia dana dekozuz, baina itxurak aldatzen zoaz eta alako guzak, ez? Orduen lore txamponak dire gehizen bat bildu magarrizek lortzeko edo erosteko. Eta aipatzen dezula multijokalaria? Kooperatiboa esana ezu edo bestela duka multijokalaria? Bai, kooperatiboa da karroengoan, Super Mario Bros. Wonder honek. Eta da gehizen bat eureko jokuetan ikusi dugunen atzekoa, ez? Lau jokalarintzako da, tokiko multijokalari zizelike edo online jolastu be bai. Baina aldaketa txiki eta handi bat dakar. Oingoan talkak desagertu indire, hau da, ez ezera jun bestien kontra tajo edo sakatu edo heldu ezalakorik, besterik barik, ez? Zeharkatu itzen duzu da, listo.
Eta aldaketa hau, honek kontroversi nahiko txura egin jau, polemika apurtxu betera egin jau, ze egize da, zailtasuneri asko eragitzen dutxola, talka badauzen. Batez be, ondo jolasten ez dakizen jentin artien, azken finean soaz. Ez korrekan soaz, saltoka, eta bezaten kontra talkatzen duzu, eta zara mildegitzi berar hori, edo ez tozu etxen zu nahi osune, orduen kaos nahiko izen leke. Baina nik uste dut kaos horrek joku eri ez multijokalari zeri gatzatapi perra moto dutxola, ez? Bera ikras armien moto dutxo. Hori kendu ezkero, ez da kaosa desagertzen, bez? Ze, claro, ni igual aurrerantza noa hitzen, eta beste jokalari bat apurut atxera geratzen da, ezin da guztizatzen geratu. Baina, claro, ni igual nau gauzak aktibetan edo gauzak eitzen, eta beste jokalari ez da konturatzen. Ze, eta berera, ez saltoak eitzen edo aurrera eitzeko hor kostetan. Baina bitxartin gauzak izabez pasetan pantailan, eta azkenin kaos horre jarraitzu zen dugu, orduen. Ez da askorik guztiaten aldaketi, ulertxo oso bain daben, errezago dalako golan jolastia, baina eskertuko neban aktibetako eta desaktibetako aukeri hongo basan, ez? Hori faltan botot. Hor nire adoz, ez ikutzea kooperatiboan, ena asko komentzitzen. Gutxunez aukera jartzea, nahi dunantzat zeitea eta erraztasuna nahi dunantzat, ba... Zebitiko esan, ez? Beste baten atzitik joan korrikan apurut askartzu hau, eta berak saltotxerakoan zube salto egin, da ganetik plak, jo, eta bera besti bera botatie. Ba, bueno, alako hau zaiat desagertu dire, eta ez da gongo alakorik, ez? Eta, bueno, esan gehiago baldin mozketzu aztertzen. Ez, aipatu gure neban, ba hori, ez da, lore txamponak aipatu duguz, bildu gamagarri moduen, ez, biltzeko objetu moduen, baina beste badau garrantzitsu haue, dizela hasi miragarrizek, honen bile jungo gara maila bakotzien, maila bat bukatzerakoan baiala bai emongo dozkue bat, baina gero aldagon beste bat edo beste pare bat eskutuen, ez. Horre biltzie, izango da erronka nagusiztako bat, ze maila batzuk, maila nagusiztako asko, hasi miragarrizek atzez blokiko duguz, orduen derrigorezko da kopuru izatz bat eukitzia. Baina bai apatu behar da, nun egongo dizen, ez, honek hasi miragarri sekretuek, ze hasizikaz batera, maila bakotzen egongo da, lore miragarri batzutan eskut eta beste batzutan biztan, eta honek emogotxo benetan jokuri beren nortasuna. Olako bat ikutzen dugu momentuen, maile osorik eraldatuko da, eta zorak erizek bastetan hasiko dira. Ba, bueno, ipugotamoan maile, saltoka garela bi eurek azraboteka, ba, euren mailan adibidez, lore miragarri ikutzen dugu momentuen, alako, estampida balantza modu gatekiko dugu, danakaz, eta ez tozko aurrera haitzen itxiko, horren rebotek abiko gara epora guzti zen, sufritzen, eta horrel buru edan normalien, lore miragarri ikutsi, bueno, hasi miragarri ikutsi parkatu, dauela dimentsio berezi horretan, eta horren barriotana normalera buelteko da, dimentsio normal batera buelteko gara. Orduen, kasu honetan bebai, maila bakotxan erronki desberdine da, baina gero lore miragarri bakotxa ikutserakoan pastetan dana be desberdine da. Eta, claro, honek emotitxuz, erronka piloa, egoera desberdin piloa, ez dakizu inoz sepaseko dan, aliatxuz etorri alako rinozeroak zuratzetik da zukorrikan lasterka saltoka, hori argizek iltxaltxie eta zure protagonistak ez, holako estire modunengo dire eta arraldoietan bihurtu, edo erritmo joku baten bihurtuko da derrepente eta flotetan hasiko gara airien edo musikiri jarraitzi bihurko dutxagu. Orduan, ezinezkoa da danataz gogoratzi, goza pila pasten dira joku ziar. Eta ez da beraz bierda bela Mario Wonderrek, lore miragarrizen egoera barik be oso jokuona da, oso plataforma jokuona da. Baina hor negaz beste maila batera eruten dugu, eta dibertsinoa biderkatu etxen dugu azken finean. Eta, bueno, bi galdera duzkat, bi desberdina dianak. Bat, jolasak neiko, irutze zaizu neiko maila eta maila ezberdin dauzkala, edo, bueno, hau da, jolasa neiko luzea intzaizun, edo motza. Super Mario batzu nahi geratze zitzaizkien pixkat motzak agian, edo repikakorrak mailakin. Honeko nadeko nada hori ez dela repikora bat, zebez, patu dut esena gaitzik, baina igual laburre bai bada motza. 10 bat orduten izi osorik handitzeko modu dekozu. Eta saltasun aldetik ez da oso gatza, gero bai bada oso lako mundu sekretu ez maila sekretu batzuk nun hor zeltasunet disparetzen da, beste joku bihurtzen nahi zeizea. Baina orokorren nahiko errez gainditzekoa da. Eta mailak eurek be, horrek emotezte igual pena geizen, oso laburre dire. Eta askotan paseiate, gonaz laia gozatzen, ulertu gotela benetan ze pasetan da bilen, eta hori menperatu injot,
eta momentu horretan, plak, ja maiera. Zituan bukaera. Da, jode, mozte, apurtxu betez, beste minutxu pare bat luzia izango bazan, asko sobeto. Horren pena horregaz eginaz. Baina, bai badak izan sekretu asko dauzela, batzutan hori ez da, gune sekretuek, maila sekretuek eta tabar. Orduen, hasi behar zentzat, ez, Marion jokuet jolastu ez da antzat, hor, kusat esentego ere, bainoko igual ez tekizena barrenatu tabar, eta eurrera etxeko baikesi berko da bezenak, ez? Karo, nire hartze du joku hau Marion veterano moduen, Ja. eta beste guzaga da, ez? Batez be, kontuten hartu behar da adin guztiz eri zuzendute dauela, batez mieri, eta alako joku moduen hartu behar da, bai, ez? Vale. Eta bigarren galdera da. Bueno, ikusten nahian bideoan, nahi agertzen zait YouTubeen, lauka resoluzioan, eta a ber, Switchak ez dauka lauka. Zer Switcha laukan ematen duzu esplotatu egiten du. Baina fijatu nahi da, bideoan, momentu batzutan jolasa ondo doa, baina beste batzutan ralentizatu egiten zaiola. Horrelako arazorik aurkitu duzu? Ez dakit segatxik izango hori geldotxina. Ni Vale, jarri bidizu da, baina... Hori zeurazki laukan kapturatzen nahi dalako izango da. Bere ordenailua edo... Igual dago emulatzain hartun de bidizu auskalo, baina ez, orokorrien rendimendu aldetik oso ondo da, eta... Ja, ez garritzen hau, normalen Nintendo atatzen du jolasak oso ondo pulituta goten dira aspektu hortatik, orduan. Bai, eta hau teknikoki besta justo, ez, exigentiena. Hori da. Osa, nik ez dut ikusi alakorik, orokorrien. Ondo funtzione deu, eta kaos handizien da egon da momentutan be, ez dugu arazorik eukin framerate-egaz. Bale, ondo. Boiz, azken finean, ez da igual, Marion jokurik borobilena, baina asko disfruteot, oso ondo paseot honetara jolasten. Eta igual 10 orduen abe motzen jate, baina aldi berein eskertzekoa da, aspertu aurretik holan ibiltzi ez. Eta bai, nahi baduzuen plataforma joku atsegin bat, divertigarrize, salaize, ondo pasetakoa. Eta azken finean bari ez duzu besteri, bier maila bat hartun, gorde eta beste baterako itxi, eta listo, ez? Ez dago bier 5 ordu jolasten da beste 5 ordu eta maitxu, zure ritmo galtzen duzu eta lasai batin alduzu jolastu. Orduen hori asko eskertzen da, eta gehiago jolasteko gogoaz gelitzunaz, ez? Espero dut Nintendok, ez Marioaz bakarrik joku danakaz, bere klasiko danakaz, errobatara buelteti, eta ja aldako joku gehiago ikusten dugu zen. Bueno, pentsatzen anetarako zebala beste zirkuito batzuk, ez? Baina Mariokoak hori kartekin egiten da emezela. Hori egiz izan, Marion ez dago inozelako DLC handirik. Super Mario 3D Worldek hor Wii Urako esten esan berez, eta gero Switcheko berzinoak bai dukiban espantzino bat, alako guzek ez. Baina, jaten importeko beste mundu bat ikusti DLC moduen, eta ondoen jo badauen, eta barri pilo badeko zen, jaten importeko, Hortxe geratzen da hori. Eta mezua klasiko nahi itzultzea bagitze jolasiatik izan duzun batit. Zeldatik. Bueno, bai, dana gatxiko orokorrein, Metroid egaz bai bolte dire erroatara, baina Star Fox edo Mother, eta ontalako joku bai bolte ikusteko daten erroatara buelteti, ez. Egizan Nintendo mantendu itzen da bezala, ez, zaindu itzen da bezala erro horrek, baina askotan, ja horren beste evoluzioa dabe, falta botatzen duzule benetako klasiko bat. Batez be, esentzia indi asko dauzen nien, ez? Bai, baina indi asko dauzerun lan haitzen, eta penin moten duzte gero Nintendo lako edo beste AAA batzuk ez eitxiek guzabarrina. Ja. Ez dakitz. Osea, que zure valorazio orokorra ona da, ez? Bai. Zalantzari barik. Asko disfruteot, benetan, eta batez be familiziaz jolasteko da lagunekaz jolasteko kresten joku da. Probatu ahal izan dozu binaka jolastia edo? Bai, binaz, eta horregatxik aipatzen eman talka etxina, ez? Pena badala, sarma hori galtzen dabelako, eta gero tinotena, ez? Aldabe, kaosak hor bai jarraitzen dabelako. Baina orokorrien kooperatibo oso ondo dau, alkarre laguntzeko aukera horrek jarraitzen dugu, aipatuten abaitzik, ez? Hiltzizaren momentuen alako zure mamu moduko bat agertzen da, eta beste jokalarizek ikutu eskero berpiztu itxezela. Orduen erraztu etxin dugu jokue, eta batzuk eskartuko dabe. Osa, kooperatiboan jolazti segurin dita gomendagarrezen da, Igual launaka larrei da, askotan pasatzen da hori, baina binaka jolazteko oso ondo dago. Eta, kooperatiboa, lokalki imaginatzen deba ez, online bidez ibili laizketzu? Bai, eta horra puruta aldatu itxin da kontu, Karo,
tokiko multijokalari zen, dan oso mugatute pantailara, ez zera Ja. mugidortik. Onlineen ja bai, onlineen alzara banatu besti gaitxik eta bar, eta bakotxaleku batetik eta biltzia. Orduen, hor aldatu txin apurtxu bet, nik gura gote, eta no batera ibiltzi depora guzti zen, eta hori ez aldatzi, baina ondo dau joku mota bakotxa desberdin izati hori eskartzen da. Vale. Eta ez dakit nahi zuen, ja oneri Mario hori txak, bere, ez, dominatxu emonda amaitxiko hortu edala esango neke. Bai, pasatu ingia pixa. Baina, bueno. Orduen bai, honegazia uste eta gurtzeko uni heldu dela, beste albistetxu batzuk atxin itxi dugu, osake datorren hastien komentetako moduen Hori da. Hori da. Astelenerak eukiko ditugu. Hori da. Ba, mila esker analize gaitik, mila esker bi hemelotea gaitik, eta mila esker entzuten egon zaten danoi. Eta hori, animatzen baldin basate, larun batean bergerako zabolategi aretoan, eta bestela Gamerauntxeko Twitch kanalian 6-etatik aurrera. Hori da. Hori da. Ba, bueno. Bueno, ondo ibili. Bai. Agur.